Eta bigarren elkarrizketan lehenago esan dizuegun moduan San Fermin kontuak izanen ditugu, aurten ere San Ferminetako herri mailako eragile bat daukagu eta bertan Gora Iruñako kideak ere baditugu, Gorkaiz Arratsaldeon eta ongi etorri. Azaldu guzu zer den San Ferminetako mai herrikoi hau. Gainera ez du denbora askorik, ez, aurten bigarren urtea edo izanen duzue? Bai, Arratsaldeon, bai. Egia esan duela, iaz, aurten da bigarren urtea herri San Ferminetan antolatzen garela, aurreko urteetan Gora Iruñak egiten zuen pixkat eskaintza herrikoia, eta iazko gobernu aldaketarekin, Iruñan eman zen gobernu aldaketarekin, ikusi genuen ateak parez pare irekitzen zizkigula bestelako eskaintza bat antolatzeko, nun beste herri eragileek jai ereduan dihardutenez aparte, gu Gora Iruñan biltzen gara jai eredua lantzen dugun eragileok, eta horretaz gain badaude bestelako herri mugimenduko hainbat eragile, eta ikusten genuen oso aukera paregabea zela berriz ere bere garaiko eragile horiek berriz ere jai ereduan lanean jartzeko. Hortaz, herri San Ferminetako maila osatu genuen, eta iazkoa izan zen lehenengo urtea, eskaintza zabala eskaini genuena, gainen alde zaharrean, berriz ere jaiaren muinean, eta hortaz, aurten iazko irakaspenatik pizkatu aurrera eginez eta hobetzeari begira. Gure asmoa da zenbat eta urtetik urtera zenbat eta gehiago hobetzea eta ahalik eta eskaintza zabalena eta osatuena eskaini ahal izatea. Ze balorazio egin zenuten pasain urtea eta gero? Guk gure balorazioa egia esan oso positiboa izan zen. Esan dizudan bezala berriz ere bueltatu izan ginen jaiaren muinera, berriz ere izan ginen jaietako protagonistak, ibindarrak bilakatu ziren jaietako protagonistak. Hortaz, azkeneko urteetan herri mugimenduak aldarrikatzen zuen espazioa berriz ere eskuratzea lortu genuen. Horregatik guretzat oso positiboa izan zen. Esan behar dago baita ere, hainbat balore osatu genituela eta balore horiek sakontzen lanketa izugarria egin genuela. Egia da, iaz lehenengo urtea izanik gauza batzuk hor airean geratu zitzaizkigula, zintzilik erabat sakondu gabe, eta urten lanean jarraitu dugu gabezi horiek identifikatu eta ahalik eta hoberen bete ahal izateko. San Ferminetako mai herrikoi hau esan beharra dugu udalarekin batera, harremanetan dagoela. Bai, noski, gauza bada, herri mailan antolatzen diren ekimenak eta eragileak nola antolatzen garen, eta beste gauza bada, baita ere instituzioekin noski harremanetan egon behar dugula, eta udal mailan antolatzen dira hainbat San Ferminetako mailak, eta bertan parte hartzen dugu, ez guztietan, guztiak berez aurten gainera asko sakondu da horretan, eta hainbat azpi mai eratu dira udal mailan, eta guztietan egoteko ezinezkoa zaigu, baina bai hiri ekologian adibidez hor gaude, egitarauan hor gaude, berdintasun mailan ere bagaude, pizka bat badira praktikotasunean edo egunerokotasunean gehien eragiten duten mailek, eta hortaz gure presentzia hor egon da. Alde batetik guk dugun diskurtsoa eta gure planteamenduak mahai gainean jartzeko, eta bestetik baita ere, esaten duzun bezala, pizka bat koordinazio lana egiteko, udal mailan edo beste alorretan antolatzen diren gauzak, gureekin nolabait ere bat egiteko, uztartzeko eta ez zapaltzeko bata bestearekin. Uste dugu, azkenean guztion artean antolatzen ditugun eskaintzak osatzen dutela San Ferminak eta zenbat eta eskaintza gehiago zabalagoa izan, hobe ez, baina beti egon behar du hor koordinazio puntu bat, bestela izango litzateke erokeria. Iruñan hiri bezala badakigu 11 eragile daudela eta San Ferminetako mai honetan ere parte hartzeari dagokionez badakit zerrenda oso luzea dela eta denak aipatzea ezinezkoa izango litzatekeela, baina hor bazaudete eremu eta arlo desberdinetako jende asko, ez? Eragilei dagokionez. Hori da, hainbat, iaz uste dute, okerez banago 15 eragile bildu ginela mai honen inguruan, aurten gehiago zabaldu dugu eta ez dakit 21, 22 horren bueltan gaude, batzuk txikiagoak, besteak handiagoak,
azkenean, alor ezberdinetan lan egiten dutenak, euskal gintzatik, borroka feministatik, eragile internazionalistak, hainbat eragile zeintzuen borroka espazioa edo lan egiteko espazio naturala saiatzen gara jai eredura ekartzen edo jai ereduari begira lanean jartzen, ez? Hortaz, bakoitzak bere ikuspuntua gehitzen dio, eta uste dugu hola eskaintza nahiko polita eta potoloa ateratzen ahal dugula. Ze suposatzen du mahai honek eragileentzat? Pentsatu dela abantaila bat, ez? Bai, klaro, alde batetik, pentsa, bada eragile askok eman dutela hainbat urte jai ereduan lanketarik egin gabe. Esken finean, bai lehen txosnagunea zegoenean, 2001-etik ona ez da egon ezer, alde horretatik, eta eragileek ez dute lanketa sakonik egin San Ferminei begira edo jai ereduari begira, ez? Orain berriz ere berreskuratu dugu puntu hori, beraien plangintzetan txertatze dituzte San Ferminak, ikuste dute San Ferminek ematen dietela kiston aukera beraien lana nolabait ere zeharka zabaldu ahal izateko eta jendartean eragin ahal izateko, ez? Baina hori esan beharra dago, hasieran beti kostatzen dela eta azken urteetako joera hori galdu zenez, orain kostata ere hasi gara, ez? Dena den nik oso balorazio oso positibo egiten dut, oso pozik nago, ikusten dute jendea erantzuten duela, eta hori esaten dizuan bezala eragile txikietatik handienetara ordenetarik dago eta jendea gogotsu eta lanean. Egia esan aspaldi hasi garela astero biltzen gure mahai orokorrean, gero baditugu azpi mailak, eta egia esan lankarga izugarria izaten ari da eta jendea erantzuten ari da primeran. Beraz, alde horretatik oso pozik. Aurtengo San Ferminan nola aurre ikusten dituzue, pasaien urtean lehenengo aldiz urte asko eta gero berriz ere alde zarrera itzultzeko aukera egon zen, aurten nola aurre ikusten dituzue 2017ko jaiak? Bai, aurten jarraituko dugu alde zarrean, iazko eskaintzan moldatu pixka bat, iaz goratzen bazarete egon ginen San Francisco plazan, San Jose plazan eta Baratxurien plazan. Aurten hainbat balorazio eta hainbat lanketa egin eta gero ikusi genuen San Francisco plazak oso ez zituela guk behar genituen baldintzak betetzen, azpiegiturei dagokionez, pixka bat nola dagoen antolatuta plaza hori, ez? Ez dago iaia belardirik, badago nahiko erdian, suposatzen du baita ere pixka bat bizilagunekiko pixka hor arazo batzuk sortu ziren, eta alde horretatik ikusten genuen aurten ez genuela korapio horretan sakondu nahi, eta korapio askatzeagatik, gainera iaz ordutegia eta arazo gehien sortu zituen plaza hori izan zen, ordan aurten erabaki genuen ez erabiltzea. San Jose plazarekin bai, baina egin izan ditugu hainbat bilera bizilagunekin, udala ez zegoen oso ados hor egitearekin, eta azkenean erabaki genuen kalte gehiago ez egiteagatik, hor ere ez egotea. Dena den, guk uste dugu hor oraindik lanketa gehiago egiten zela guztion artean elkarbizitza bermatu ahal izateko eta bai bizilagunen ongizatea eta herri eragileen eskaintza bateratu ahal izateko. Aurten ezin izan dugu, baina ez dakite jarraituko dugu pixkat lanean horretan. Hortaz, aurten izango dugun eskaintza edo izango ditugun plazak, izango dira Baratxurien plaza, iaz bezala, eta O plaza. O plaza pixkat Baratxurien plazatik ondoan dagoena, gero bizta behiaran horro oinez txokoari egiten dio pixkat harrera modua edo ez dakit, hor bide erdian daukagu, eta gu planteamendua bertan egingo duguna izango da jantoki ekologiko bat, egunez menuak salduko dituena eta edo eskainiko dituena eta gauez bokatak eta razioak eta hori pixka bat iaztik ona bitarte izango aurtengo ez dakitagian kontu berriena edo aldaketa handiena. Hori da, izan daiteke bai. Eta gero esan dizuan bezala, guk egiten ditugun ekimenak, egiten ditugu balore batzuk ahalik eta gehien zabaldu ahal izateko eta jendeak zeharka jasotzeko balore horiek, ez? Orduan iaz ikusi genuen hainbat
ekimen, batez ere parte hartze zuzenari zegozkionak, hor pizkat hankamotz geratu zirela, edo ez genuela nahi bezain beste sakondu, eta aurten ahalegin berezi egin dugu horretan egitarauan, eta justo larun batean egingo dugu aurkezpena, eta hor ikusiko duzue zein den dena, baina esateagatik parte hartze zuzena izango dela aurtengo ekimenetan osagai garrantzitsuena hori da. Baina hori larun bat arte ezin dugu jakin, ez? Larun bat arte momentuz hau aizirik. Zer modutaz azkeneko prestak eta ja pentsatu dut oso lanpetuta, ez, egonen zaretu. Bai, egia esan, urtetik urtera dugun irakaspena da, naiz eta oso goiz beti badagoela lan. Gero joaten gara inkeretzen du, eta azken hilabeteak izaten direla erokeria, eta kizuen bezala gainera, hemen ez du inor kobratzen, hau bada herri mugimendua, eta hemen gure aizialdi denboran egiten ditugu lan hauek, ez? Hortaz, badaude jendea ikasten ari dena, azterketekin, lanean gaudenak, lanetik atera eta honi eskaintzen diogu gure denbora. Orduan, azkenean kostatzen da, ez? Eta gero lankarga gehitzen doan heinean, batez ere izaten da justo San Ferminak eroz eta hurbilago daudenean, hortaz, orain egia esan nahiko lanpetuta, baina, ekainak 6, azkeneko eskailera eta gogotxo, egia da, ez nahi zorretaz hartu. Oso, mila esker, Gorka, animo lanean, zen pentsatu gauza asko izanen dituzela egiteko, eta gonbidatuta zaudete, gero egitarauaren barruan izanen duzenaren berri ematera. Eskerrik asko. Mila esker.